plaza gainezka, eguraldiak nora jokozun, naizta aurrez izan kezka. Dula 5 urte etorri nintzen, sustra izulen aldiz ezta, lehen impresio zer iruditzen Saturdin daukaten festa. Lehenago egon gabea nintzen auzo ontako kaletan, baina gaurkoan ailegatu naiz festa baten seinaletan. Hemen jendea originala dugu originaletan, udaberria euskiaren zaita orain denak itzaletan. Egia esan nork esango zun, lehengo astea ikusita, larre guztiak belarrez lepo, baina zorua hautsita. Noiz desbrozatuta, noiz erengo, bi eskuak igurtzita, behin eguraldi ona ta denak hemen lan hoiek utzita. Beraz lan hoiek utzita daude, ta izerditu gabetan, parranda pixkat egin nahi dute egunetan zein gabetan. Horrela ibiltzen omen dira, Aisaturdiko aldetan, parranda soilik egiten dute larunbat ta igandetan. Ez dakit baina egutegira, errenditzen diran denak, naiz fresko ta mezetatik ikusi horko gehienak. Festa gogoak bezperatatik sortzen ditu erretenak, ta hemen ere izango ziran ostiraletik daudenak. Haundiak dira Saturdiarren, festa eta juerga senak, horrexegatik izango dira parranda zale honenak. Izango dira bai baten batzuk, ostiraletik daudenak, hain zuzen ere gaur eguerdian mezan egon ez direnak. Bai mezan egon edo ez egon, badago diferentzia, ta orain hemen zutik naiz egon, falta buru presentzia. Zula sai egon ez da pekatu, elizako ausentzia, eta bazkari ostean izan lezake penitentzia. Naizta pekatuta penitentzi izaten diren debalde, zer dugun bata ta zer bestea apaizaio bez galde. Bazka
Aiak beharzun elizan baina, apaizak esan du alde. Bani gaur ere geratuko naiz elizara sartu gabe. Ez da erresa festata eliza, biak izatea tratu. Predikatu bai baino ez daukate gero non elkar barkatu. Elizan ez da bazkaltzerik gaur, baina ez zaite preokupatu. Ze sartzen uzten ez duen hori onena da okupatu. Okupatzera jo naizenuke, aukera bat edota bi. Gaurko honetan elizan ez da ez paella ez bazkari. Hori baimena eskatzearren, zeini eta apaizari. Baimena eskatu behar zitzaion aita santu berriari. Ez dakit justu ura egongo dan, Saturdi aldera adi. Eta apaizak ze asmo zeukan oraindik ez daukat argi. Baino paella eta taberna, justu arkupean ari. Ja honezkero lerdea erortzen burutzeko kristoari. Kristoa gora, kristoa bera, dena gurutze paisaiz. Lehenago Pasko bigarrenean festa egiten zuten maiz. Ta orain berriz San Isidrori, errezu eginak garaiz. Auzo honetan laister zarete, ez santu eta ez apai. Ba igual mejora ekarriko du aldaketa sortu ala. Baino Zaldini eta Saturdi sumatzen da berehala. Zehatz ez dakit zertan esaten, baino desberdin dirala. Baino karpatan inbertitzeko konbentzitu da udala. Festak guztiok murgiltzen gaitu sosaren matematikan. Dirurik gabe festa egitea zailtzen delako praktikan. Naizta Saturdin inbertitu den karpan eta logistikan. Zeinek arraio jarri ote du gazta hori eguzkita. Bai egia da gaur eguzkia ari dela egurrean. Zer eta gazta presentatzea eguzkiaren aurrean. Noski altura da asmakizun bere luze laburrean. Atxalderako gazta erdia baino egongo da lurrean. Ez da
bakitzeinek jasote duen gazta hori horra gora. Ondo lotuta daukate eta ez da joango inora. Naiz baten batek altura asmatu iaia zentimetrora. Goizean gazta freskoa zena, laisterketua izango da. Esan ezazu zein den altura, hor atzetik ikusita, nik apustu bat egin behar dut, behin hona egin da bisita. Altzoko handian neurrian dago, kalkulatu zan sarrita, ta konprobatu liteke igual bi altzo txiki jarrita. Kontu zibili ez da egokia zure azken esaera. Naiz festarako aproposa den altzo txikin izaera. Azertatzeko pilatu ezkero bi altzo txiki batera. Igual baten bat geratuko da, ez gora eta ez bera. Naiz eta ahoz saiatu geran, jendeari apuntatzen, hemen gaizta ezten beste joku bat ere asmatzeko bazen. Bertxotan dezu punteriona, baina ikustera guazen. Sustrai probatu nahi altzen nuke, bertan dardoak botatzen. Buelta eman ta jarri dira ja 6 tiro 2 eurotan. Hau bezalako negoziorik ez da egongo Europan. Baina fijatzen jarritanago dugun panorama ontan. Helduek tokan egin nahi dute eta gazteek dardotan. Egia esan gazteak tokan igual ez dira ausartzen, zaharren pike ere mulatza aspaldidanik nola zen, eta dardoen atzean nola izararik eztan jartzen, gaurko jokurik zailena dago dardoak berreskuratzen. Kontu zibili egin ezkero ara atzera ostera. Dardoen bila hasiko zara ta esango duzu ospera. Bersoak ere nola ez dauzkazun, albo batera uztera. Gure saioak joan behar luke, dardo batetik bestera. Orduan tokan proba
talentu haundia izateko planta. Hanka ezkerra aurrera eta eskuinarekin palanka. Zer horrek ere emango dezu burdina hotxa galanta. Ene oiana gure artekoa ez alda ondo bukatzen. Bersoa dela eta ez dela ezkara gutxi juntatzen. Saio osoa pasatzen dugu nik esantazuk ukatzen. Bizitza osoa baitaramazu nire gana apuntatzen. Eta bertsoa ikasi nahian izan zatzaizkit harreman. Apunteria txarra dedanez horra noiz iritsi deman. Baino holaxe izaten baita ahozko hitzaren teman. Hemendik txapa jo nahiko dute eta guk biok txapa eman. Bai zuta bai ni berez baikara, lehen mailako txapistak. Batzutan nahiko buru gogorrak, besteetan eskapistak. Elkarren kontra hasitakoan, maiz saltatu arren txispak. Txabola hontan ematen dugu, hondartzako sokorristak. Plaian ikusten zera, ola bapatean kostatzen zait sinisten, hemen esatean. Nik behin kantatu nuen bertan ze urtean, ta orduan holtza zegon kamioi batean, ta orduan holtza zegon kamioi batean. Urteak joan ta etorri, haze balantzea pixkat goxatzen doa, orduko trantzea. Kamioian zegoena lurrean jartzea, ez alda infraestruktura modernizatzea, ez alda infraestruktura modernizatzea. Babai eske Saturdi mejorara doa ta modernizatzea, ez da arraroa, holtza berriak dauka, neurri oparoa, ta bestean aldean egonkorragoa, ta bestean aldean egonkorragoa. Lehen aipatu dituzu, zirizko dardoak bapinta eskasa du, gaurko trampa aldoak. Ikusi ditut eta sabaizein alboak, olio txabola batzuk modernoagoak, olio txabola batzuk modernoagoak.
baino gogonez egina debalde, auzoa bihurtua, auzolanez talde, olioak jamoko fin ta zainduta daude, sanidadea ez dator bertsoaren alde, sanidadea ez dator bertsoaren alde. Sanidadea ere aldator kontrara, beraz ezin ibili plazatik plazara, ta olioen negozioa gorantz doa ara, biok arrautzak saltzen hasiko algara, biok arrautzak saltzen hasiko algara. Negozioak ez du hainbeste bertute, ze jaurlaritzak hori mugatu nahi luke, azken olioko puru txikiaren truke, autokontsumoa ere debekatzen dute, autokontsumoa ere debekatzen dute. Beraz alaxe gabiltz, mugatik mugara, dena berrasmatzeko, garaia da, jada, ze kapitalismoa aioiana ara, oilarrari arrautzak ateratzea da, oilarrari arrautzak ateratzea da. Hori espero dute goikoen enpresan, etxeko dozena bat legala ezotezan, ta debekatzen dute osasun promesan, Euskaberren ondoan hori etzazu esan, Euskaberren ondoan hori etzazu esan. Negozio borobila da Euskaberrena, naizta lege aldetik etorri errena, legal edo ez legalote den gehiena, zilegia izan leike legala ez dena, zilegia izan leike legala ez dena. Baina legeen kontra bat nola ausartu, insumisio hortan beti ezin da sartu, gero egiten baitute inspekzioz oldartu, txuringoa utzita gorringoa hartu, txuringoa utzita gorringoa hartu. Txuringo eta gorringo tortilla prestatzen hasten direnean ni, hasten naiz kezkatzen, baina bizi nahi nuke bizitza ospatzen, taspaldi nekatu naiz baimena eskatzen, taspaldi nekatu naiz baimena eskatzen. Ba
bai baimenak naiz ta berez izan sona, baimen hori lortzea gero ez da broma. Jana aipatzea zan gogo bat denona, ze plazan sumatzen da oso usai ona. Usaia omen dugu puntakoa, Elizetaritikan etorritakoa. Jai internazional bat ez alda gaurkoa, paella ere dugu Valentziakoa. Ojo nazioarteko hori ezin da barka, ara plazan sortu da marmar zalaparta. Zelen nabaritu det bertan deia darka, zaldi bihartu dira Santi eta Marta. Zaldi bihartu dira, izena esan da, hanka sartu duzula oiana bistan da. Nere ustetan neskarrak elomen zanda, baina Valentziarra ana egia izan da. Bale zuzenketa zan onta balekoa, zen ere memoria ez da perfektoa. Baino Rakel ere naiz izan etxekoa, ez da Valentziarra da Alakantekoa. Munduan ari gara buelta eta buelta, izenarekin ere nolako nasketa. Denak ondo esaten zaila da zer gerta, paelleran bakarrik fijatu naiz eta. Bai ikuskizun ona bertan zegon ara, batzuk konprobatzera dijo azpertara, baino etxeko egiteko aukera gixara, fijatu naiz Rakel belarri prestada. Belarri presta omen, zuk esan duzuta, paella gile gisa da puntaren punta. Oihartzun asko dauka mundura sartuta, batzuk etorri dira tuperrak hartuta. Ta alere barrura doaz bixi-bixi, rezeta ikastera ea noiz iritsi. Rakel begira dago
irakistea naiz Rakelek ekin, nahiko lan ez aldauka paella horrekin. Zerbituta norbaitek badio honegin, nahiko lan izango du aho biziekin. Aho bizi desente sumatzen da edaten, Bestela txosnak ez du dirurik ematen. ze gazte gogotxuta langile dauzkaten. Ta giro eguzkitsua tokatu da aurten. Hidratatu behar da beroa badago. Baino gustatzen zaie aparra gehiago. Beroa izan dadin pixkat beroago. Lasai freskatu nahian eliza hor dago. Barruan hotza omentzan ta kanpoan bero. Hori gertatu oida meza jarri ezkero. Bai hor barruan onik ezin da espero. Asko geratzen dira goizero, goizero. Izoztuta geratu txindoki begira. Hemen ja paisajeaz nekatuak dira. Pentsa lainoa ere saretzen ari da. Hori da bukadedin ondo gaurko jira. Enkargatuta zuten gaur-gaurko giroa. Festa izaten baita horren motiboa. Apaiza ez jainkoa festara igoa. Horrela bermatzen da auzo aktiboa. Auzo lanean eiten alduzu edena. Gaztea ikusten dut lanean gehiena. Ta ume mordoskada hemen dagoena. Medaila bat sekula jantzien nuena. Igual tokan saiatu beharko da gero. Punteri txarra du nik etzazu espero. Orduari begira daude batzuk bero. Tokarako ordua baita honezkero. Eta etorri dira propio hortara. Bai enin ta baita enaiz ausartzen ni joku ontara. Edan da pasa zaie eskuko dardara. Animatuko zaitut ausartzen bazara. Nik enuke sekula asmatuko tokan. Asko zobea zara zu oianan nokan. Nik altzaileen alde egongo naiz topan. Ez da jokatu behar irabaztekotan. Ez jokatzea dugu akaso onena. Ta apustu eurekin egitearena. Parte hartzea etzen garrantzitsuena. Bitartean zainduko diegu taberna. Orain hasteko daude denak inbirita.
dakit baina irrikitan. Baloratuko dugu gero bazkaritan. Ustea erdi ustel delako sarritan. Beraz asbeditoka nola edo ala. Ta albada jarraitu hau jokatu ala. Guk biziko baitugu ikusle bezala. Suerte